Lekitxoko mendimartxan izena emoteko epia zabalduko da apirilen 4an. Korrika Lekitxotik pasako da apirilen 7an. Trinketeko piztina txikina sarratu biharko da konponketa lanak eitzeko barikutik aurrera. Gure komertzizuetan erosketak egin da bizia emoten dotzagu Lekitxori. Gaur tokiko merkataritzaren abantaiak ezagutuko doguz. Negu beteko girua astebururako, zaparrada tromoitsuak eta edurkotia itsas mailara bajatuko da. Aurten barriro be, Lekitxoko mendimartxia eukiko dugu maiatzaren 14an. Eta ohikoa dan moduan, 2 ibilbide egongo dira. Alde batetik, bide luziak, 22 kilometro eukiko ditu eta plazatik urten eta gero, Itsasargia, Talaizia, Otoio mendiza, Kurtzia, Oleta eta Mendiza pasako ditu. Irteria goizeko 8etan izango da. Ibilbide laburra, bere aldetik, goizeko 10etan hasiko da eta guztira 10 kilometroko luzeria eukiko dau. Plazatik hasitza, Lea ibilbidea jarretsuko dau, Mendixara igo eta barriro be Lekitxora bueltatuko da. Itzen emotia apirilen 4an zabalduko da. Online egin ahalko da lekeitio.eus orrialdian eta baitza kiroldegizan bertan bebai. Anima zaitzez eta emon izena. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, ta korrika hasi. Korrikien 22. edizioia hasi da gaur. Irteria Amurrion izan da eta Donostian amaitzuko da 11 egun barru. Eta noski, Lekitxon be eukiko dugu korrikia. Zehazki, apirilaren 7an, arratzaldeko 7ak 20 gitxiagotatik aurrera. Euskal Herri osoan ziarretzen dan euskerien aldeko ekimenak geure herriko kaliak zeharkatuko ditu, eta Lekitxoko talde eta eragileak eskutik eskura erungo dabe lekukua. Eta oneri lotuta, korrika txiki be ospatuko dabe ikastetxietako ikasleak goizian, Lekitxoko kalietan ziar eindako ibilbidiagaz. Orduan, badakizu, apirilen 7an, jantzi kirolerropak eta zatoz korrika itzen. Trinketeko igerileku txikinak irabiltzaile kopuru handia dauko. Asko dira egunero bertara igeria itzen edota jolastera juten dizen umiak. Piztina honetan ur filtrazioak agertu dira eta ikusitza honek ekarri aldabezen arazuak eta sortu aldizen arriskuak saihesteko, bariku honetatik itxi egingo da hobekuntza lanak eitzeko. Segurtasuna bermatzeko asmoz egingo da obra hau, eta horretarako biharrezkoa da igerileku txikina apirilen 1etik aurrera sarratzea. Lanen iraupena, piztinia ustu eta zikatu arte ezin da zehaztu, baina hilabete batzuetako iraupena eukitxia aurre ikusten da. Hori bai, zerbitzua aldanik arinen berreskuratzeko alegina egingo da. Bizitza lasaiza, zerbitzuan hitzak, danetarik daukagu Lekitxon. Hemen bizitxia gustaten txaku, eroso sentitzen gara, eta bihar dugun ila guztia berton daukagu. Baina isilik eta utzik dagon Lekitxo bat nahi dugu, edo bizitzaz betetako girua daukon erreza? Hurbileko dendak dira gure ekonomizaren ardatz bat, eta geure herriaren garapen ekonomikoa eta aurrerapena bultzatzeko ezinbesteko eragileak. Lekitxoko herriak ez badauko dendarik, herria ez dago bizirik, hilja dago. Eta Lekitxoko dendak bizi izateko, Lekitxoko herritxarrak birdabez, orduan alkarreaz goiaz, eta enberduguna da alkar zaindu. Zut bezerua ez daukozun harremana ez tozu topako beste leku baten.
herrian dizetan, ez daukuzu olako hurbiltasuna jentiaz. Hemen topaten dozuz hurbileko produktuak. Tratua bai personalizagoa da, ze azkanean gertuko harremanetan oinarritzen gara. Oso importantia da, ze lekitxo nespozu erosten lekitxoa mataengo da. Geure merkatu eta dendetan erostian, lanpostuak sortzen eta mantentzen laguntzen dugu eta bizitza emoten dotzagu herrisari. Gainera, gure merkataritzak kalitatezko produktuak eskaintzen dabez eta beti geuri laguntzeko prest agertzen dira. Geuria dana mantendu nahi badugu, geurian inbertitu behar dugu. Erosi herriko komertzizuetan. Lekitxon bizi, Herrian erosi eta danok irabazi. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Llegaron de noche. Luziaren benetako istorioa kontatzen du. El Salvadorreko jesuiten sarraskiaren lekuko bakarra. 1989ko azaroaren 16an, El Salvadorreko gerra zibilean, 6 apaiz jesuita, unibertsitateko irakasleak eta 2 langile erail zituzten Jose Simeon Cañas Erdialdeko Amerikako Unibertsitatean, San Salvadorren. Berehala, gobernuak FMLN gerrillari egozten dio errua, baina lekuko presentzial batek bertsio ofiziala hankasgora jartzen du. Lucia Barrera du izena eta garbiketako langile gisa lan egiten du ukan. Luziak benetako hiltzaileak nor diren ikusi du, armada. Begirada hori funtsezkoa izango da egia argitzeko eta justizia egiteko, baina gainera betiko aldatuko ditu bere bizitza eta bere familiarena. Lucía, si no dices lo que ellos quieren escuchar, no nos van a dejar en paz. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur lainotuta egonda eta eurila egin dau. Arratzaldian eta gabaz, gainera, zaparrada trumoitsuak bota ditu zenbait lekutan. Edurkotia eguna amaitzerako 600 eta 800 metro ingurura bajatuko da. Bizar, negu girua. Ez egonkortasuna handia izango da, eta tarteka trumoiak jo eta txingorra ingo dau. Edur mailia 200 eta 400 metro inguruan egongo da. Iparraldeko haize zakarra ibiliko da, bolada gogorrakin haizegunietan. Zapatuan, negu giruak jarraipen eukiko dau, tarteka zaparrada trumoitsuakin. Edur mailia goizian izan leike 100 metrora bajatzia ekaizgunietan. Egunian ziar 200-400 metro inguruan kokatuko da. Domekan, girua lasaitxuz jungo da eta ez dugu aurreko egunetako zaparrada trumoitsuak espero, baina landabe eurila ingo dau. Edur mailia behian mantenduko da 200-400 metro inguruan. Urrengo astia, giro lehorragaz eta hotzagaz hasiko dugu, baina moten dau martitzenetik aurrera temperaturak gitxinaka gora itzen hasiko dizela. Guazen argazkizakin. Ziprik, karraspizotik argazki ederronek bialdu dituz. Aurreko asteburuan, udabarriko giru euki dugu egun senti ederrakin. Honek, Inigo Kaltzakortak bialdu gaitzuzenak. Ederrak benetan. Oindala 2 urteko irudi honekin agurtzen gara. 2 urte pasadira gure kaliak utzik geratu zirenetik, eta luzera begira geure oroimenian gelditzuko dizen irudizak dira. Gogoratu, negu beteko girua datozen egunetarako zaparrada trumoitsuakin. Edurkotia, iza itxasmaian, haize zakarra eta hotzagaz. Beraz, aldan neurrizan, asteburuaz gozatu eta urrengo astera arte.